aitortza mailan eta graduondokoak edukitzea bere garrantzia. Aitortza maila esango genuke, baita osasun sistema hortan dauden erakunde ezberdinek, bereziki Osakidetzarekin ari gara lanikatien egiten, baina graduondoko honi bere balio eta garrantzia ematearena, hori oso importantea da guretzako, eta uste dut benetan serio hartzen badugu gai hau hortara heldu behar garela, eta badago ateak zabalik daude zentzu hortan, erantzun hona eduki dugu behintzat gaian interes berezia daukaten sail eta arloetatik, Osakidetzan bereziki. Eta horretaz aparte, somatu dudan ilusioa. Benetan talde dozentea antolatzea zait kostatu bat bera ere, koordinazio hortatik hitz egiten dut. Bereziki implikatuta eta ilusio handia daukan irakasle talde bat daukagu, hasiera emateko ezinbestekoa dena, beraien implikazio handiarekin, beraien eguneroko jardueretatik aparte benetan denbora libre hortatik ere hartu eta eskaintzen diotena honi, eta orduan irakasle horientzako baldintzak ere hobeagoak izateko eta pausuak eman behar ditugula. Hori pixkat ikuspuntu politiko hortatik hitz egiten ari nahi zaite ere, unibertsitateen arduradun gisa edo tituluaren arduradun ikuspuntu hortatik, eta hori ere garrantzitsua da lanketa hori egitea, tokatzen zaigu instituzioei lan hori egitea. Eta hori ikuspuntu, proiektua da proiektu izugarri bat, eta ez dauka zalantzarik aurrera aterako dugula. Ilusio horrekin egin behar da lan, eta gazteen laguntza handia daukagu. Proiektu honetan graduatu eta orain Mirra eta Pamean Mirra egiten ari diren residenteen laguntza handia daukagu, eta beraientzako ere bada aukera bat bide hortan. Urteak daramatzate lanketa oso potentea egiten, hizkuntzaren ikuspegitik, instituzio ezberdinei laguntzen, eta beraiek ere begi jota dauzkagu begian, ze beraiek dira etorkizuna. Hor dauden erizain, psikologo, mediku, profesional horiek badira hortan garrantzia emango digutena. Eta, oso ondo aipatu duzu, errekonozimenduarena edo ofizialtasunarena, ez? Azken batean hau bideratuta dago ikastaro hau osasun langileentzat edo osasun arloan lan egiten dutenentzat, horietako asko badaukateia bere plaza eskuratuta, beste batzuk ez, eta gero badago ere lanbide garapena esaterako. Orduan horrelako ikastaroak kontuan hartu beharko lirakete zeran lanbide garapen ebaluaketa horretan edo plazak ateratzeko orduan puntuazioan, eta ez hori bakarrik lortuko bagenu hau abiapuntu hartuta ikerketa prozesuak ateratzea edo argitalpenak abiaraztea, argitalpenak azken baten hori ere jaso behar da, hori argitaratu parte hartzen duten horiei guztiei aukera hori ematea eta nolabait saritzea eurek egindako esfortzua eta lanak jaso dezala errekonozimendua. Hau da, azken batean arretaren normalizazio prozesua ez dadila izan militantzia hutsa, inoraztuien bidea, jentea urtietan zehar erretzen dauena, baizik eta arlo profesionalean edo beste arlo profesionaletan bezala merezimendua eta saria jasotzen duen lan bat edo ekarpen bat. Jentea erakarri behar dugu, hizkuntzaren gaia erakargarria izan behar da eta ez muga bat.